artekoa, eta nolakoa den kultura patronala, ezta? Hemen azken intangible honetan kultura patronalena, baita ere datuek argi erakusten digute nahiko egoera desberdina daukagula Hego Euskal Herrian eta Espainiar estatuan, ezta? Hau da, gauza bada legeak tresnak dira, ze tresna ematen dizkien enpresi, hor legea izugarri malgoa da eta eskubidea ez du behar bezala abesten. Eta hortik abiatuta, enpresek zer egiten dute dituzten tresnekin. Bueno, ikusten ari gara, Espainiar estatuan kaleratzeak oso errez egiten direla, eta Hego Euskal Herrian aldiz badago nolabaiteko, nola esan, lanarekiko, enpresen aldetik, lanarekiko engaiamendu gehiago dago, bertan daukagun kultura, bertan daukagun sare industriala eta daukagun idiosinkrazia-gaitik. Beraz, hemen egoera ez da intxarra, enpresek eta langileek eta daukagun enpresa txikiak, langile gutxi, elkar ezagutu eta orduan egoera hobexeagoa da bertako praxiagatik. Eta Espainiar estatuan egoera katastrofe bada, legeak aukera uzten du, eta gero askotan dagoen joera ekonomian da, bere alako etekinen bila joatea, ezta? Eta bere alako etekinen bila lan eskubidearekin oso gaizki ulertzen da, ibidea hori bakatu. Politika, langabezi egoeretarako politika aktibo eta pasiboen gaineko aipamena edo beste eredu batzukin konparatuta desbelo, badirudi hemen ez dutela arrankatzen tajuz, ezta? Batez ere politika aktiboen kontu horrek. Hori zergatikan dan eta ea horrek ze bilakaera auki dezaken zure ustez galdetu niko nizuke baita. Bai, alaxe da, eta gatu dituzunez politika aktiboa eta pasiboak, fijatzen bagera gaur egun Europar batasunetik datorkigun gakoa enplegu politikan eta zure galderari entzunez, enplegu politika aktiboak, pasiboak. Hau sartzen da gaur egun, gauden egoeran, sartzen da malgu segurtasuna deritzan ideian, ez? Malgu segurtasuna da flexibilitatea, ez da? Hau da, daukagun diote Europa osoan, daukagun langabezia dentzat, Europar batasunak eskaintzen digun, eskaini edo ezarri, esan da, ezartzen duen errezeta da malgu segurtasuna. Malgu segurtasuna dago bete-betean lotuta planteatzen zenuenarekin, malgu segurtasuna planteatzen du langabeziaren aurrean konpentsatu behar dela nolabaiteko langabezia, hau da, onartuta legedia oso malgua dela kaleratzeak baimentzeko aldian eta hori sano bezala hartuta, nik oso kritikagarria deitzo, baina planteatzen nahi zer den malgu segurtasuna, ez da, onartuta malgutasuna kaleratzeko malgutasuna lan merkatua, nolabait konpentsatu planteatzen zenizkidan politika aktibo eta basiboekin. Orduan, normal Europan beti jartzen da adibide bera, eta Dinamarkan. Dinamarkan malgu segurtasuna deritzanak oso ondo funtzionatzen du, klaro, baina guazen ikustea ze aldagai dauden, eta guazen konparatzea Espainiar estatuarekin. Politika aktiboa, Danimarkan diru asko sartzen da politika aktiboetarako, besteak beste, diru publiko pila bat, gaur egun hemen Hego Euskal Herrian lanbidek edo Nafarrako enplegu zerbitzuak egiten duten funtzioa betetzeko, ezta? Langabei orientatu, informatu, lanbide eziketa eta horreko. Orduan, Dinamarkan adibidez diru pila bat erabiltzen da. Claro, diru asko erabiltzen da, diru asko dagoelako. Zertaz ari gara? Ari gara zerga politikaz. Hor daukagu lehendabiziko desberdintasuna. Dirua inbertitzeko dirua behar da eta horretarako zerga politika eraginkorra behar da. Hemen daukagun presio fiskalarekin ez dago inondik inora behar bezain besteko dirua dauden langabei benetan kalitatezko arreta bat eskaintzeko. Legeak esaten du langabe bakoitzari, lanbide, Nafarrako enplegu zerbitzuak dena delakoak, arreta individualizatua eskaini beharko liokela norberaren kasua aztertu eta ibilbide individual bat diseinatu. Gero ez dago dirurik, ez daude baliabiderik hori behar bezain ondo egiteko. Beraz, politika aktiboak ez dute funtzionatzen, besteak beste ez dagolako nahiko diru. Momentu honetan indarrean dago arau berezi bat eskatu zuena oraingo langabeziari aurre egiteko, hain zuzen ere estatu mailan, enplegu bulegoetan, lanbide Nafarroko enplegua bezalakoak,
enplegu bulegoetan kontratatzea 1500 pertsona lan orientatzaile bezala gintzeko. Momentu honetan, beharrezkoa lan orientatzaileak hainbeste langabei orientatzen laguntzeko. Bueno, 1500 kasu ez lagun min bat daukat horretan, Valentzian, eta jende guzti hau 1500 kalera dihoazte urte bukaeran. Inoiz baina gehiago behar denean kalera. Beraz, politika aktiboa zergatik ditu funtzionatzen. Zergatik, neurri batean nahiko dirurik ez delako inbertitzen hainbeste behar dagoen horretan. Planteatu edazun beste hanka einaut, politika pasiboak. Politika pasiboak zer? Bueno, hemen, ia ez da valorazio bat. Zer gertatu da? Aurten uztailean atzerakala bat egon da. Lehen, kobratzen zen langabezi prestazioa lehenengo 6 hilabete 170 eta hortik aurrera 160. Orain, 6 hilabete ondoren 160 jaitsi da 150. Danimarkan azken referentzia da langabezi prestazioa dela 2 urtez 180. Orduan, hitz egiten digutenean Danimarkaz, esan nezake, bueno, Danimarkako funtzionatzen du, bale, hangoaz ekartza hemen, hango baldintzak, inondik inora ematen ez dinak, beraz, zergatik ez dute funtzionatzen, ez da nahiko dirurik aplikatzen politika aktiboentzat eta politika basioetan atzerakagoaz. Beraz, ez dago inolako konpensaziorik, nik oso kritikoa naiz magu segurtasun idearekin, ze uste erabat deskompensatua, desorekatu dagoela, hemen, ez diezagutela kontatu beti Danimarkakoa, han badago oreka bat. Han ere Danimarkan badago patronala eta sindikatuen arteko akordio bat 1889koa. Eta urteetan zehar egon da konfiantza bat saretu egin da. Beraz, politika aktiboak eta pasioak ez dute funtzionatzen, ez dagoelako nahiko diru eta legegilearen errua da atzeraka egitea politika aktiboetan rekorteak eta politika pasioetan rekorteak ere, eta aldiz malgutasunean horbait zabaldu malgutasuna. Eta horrek garamatzan gauden egoera oso erresa eta oso merkada kaleratzea, eta langile bat kalean dagoenean oso eskasak dira politika aktiboak eta eskasak politika pasiboak ere. Bueno, politika aktiboen transferentzia duela urte eta piko, 2 urte ingurua. 2011an hasi zen, bai, egintzan. Eta horrek ja dagoeneko araudi sustantiboa zearen gobernu zentralaren esku uzten baldin badute, zatitxo bat behintzat administrazio autonomikora etorri da. Eta gero ostaletikan ere baditugu politika aktibona arloan, aktibe ekonomikoaren sustapenean eta enplegu sustapenean udal administrazioak ere badabiltza. Ez dakit horrek valorazioaren bat, edo ikusten duzun horrek baliagarritasunik badun, edo ze aportazio egiten duen, ez da? Bai, dudari gabe. Azkenean enplegu politika, enplegu politika egiten denen diozun bezala esparru lokal batetik badauka bere balio erantzia. Europar Batasuna ere saiatzen ari da hori bultzatzen, ez da? Enplegu politikak edukitzea bere atal lokala, eta, horretarako daude udale mailan, badaude udal mailako agenda dago figura tekniko bat, udal mailako garapenerako agenteak. Udaleko garapen agenteak eta induzen ere hauen funtzioa litzateke udalerri esparruan prospekzioa egitea, non egon daitezkeen enplegurako aukerak, eta planteatzen zenuen galdera inguruan, noski garrantzian da daukala, azkenean enplegua oso lokala da. Udalerri batek agian eduki dezake potentziale izugarria turismoan, eta beste batek eduki dezake potentziale handiagoa, zer dakit, energia eolikoan. Orduan, noski daukala bere garrantzia, berriro ere aurkitzen gera diru baliabideen arazoarekin. Baina diru baliabideen arazoa alde batera utzita, zer esan handia eduki dezakete udalerriek. Hori bai, elitzateke nire ustetan justua izango kritika zorroz bat egitea udalerriei, administrazioei, hain zuzen ere bere baliabide ekonomikoak oso eskasak direlako. Beraz, potentziala da izugarria, oso onuragarria izango litzateke.
giroa behar da.